Hirigintza jasangarria eta eraikuntza jasangarri buruz pentsatzen dugunean, normalean ingurumena eta alderdi sozialari buruz hitz egin behar da. Lehenengoa ingurumena nahiko argi izaten dugu. Bigarrena, alderdi soziala ez daukagu hain argi normalean, ez? Eta zentzu horretan aipatuko dituzke bi alderdi. Alde batetik alde komunitarioa, bai? Azkenean komunitatea sortzea kalitatezko bizitzaren berme edo izan daitekelako, eta orduan horretarako eraikin bat eduki ditzake bai espazio pribatu komunitarioak, direla sukaldea, garbigela egoteko espazioak, lan egiteko espazioak, eta baita kanpokoak, ez da, esaterako hortu bat. Eta bestetik eraikitzen den oro, bai materialen aldetik eta baita bestelakoen aldetik, bestelako elementuen aldetik, osasuntsua eta kalitatezko izan behar du, ez? Eta adibide bezala, balkoiak egin behar dituzte etxe guztiek, edo argiztapen eta egokia eta eguzkia jaso behar dute. Eta edo norabide horretan, nahiko nuke egin diseinuaren aldarri bat, ez? Azkenean, jende askorentzako diseinuari buruz hitz egiten dugunean, estetikari buruzko ideiak eratozki burura. Eta diseinuak aipatutako guzti horiek kontutan harritzak eta horrek hartzen baditu, bestelako diseinu bat da, ez? Ez doana bakarrik estetikaren ildotik. Horrelako proiektuak hor dagoen hutsunea betetzen saiatzen diren arren, arazo horri erantzun arkitektonikoa bakarrik zinako eman. Hasteko beharrezkoa da herri antolakuntza bat bestelako eredu bat exijitzen duena, eta bestetik herri mailako instituzioak indartu beharko lirateke dagoen arazoa konpondu ahal izaterako bide horretan. Paisaia erdigunean egongo balitz, edo paisaiaren ardatzak landuko balira, seguramente alderdi soziala erdiguna egongo litzateke, eta bestelako galdera batzuk plantatuko lirateke. Adibidez, zelako etxea daukagu? Jende guztia dauka etxea, zelakoak dira gure etxetik ikusten ditugun bistak? Zelangoa ez lanera? Kalitatezko espazioak eta materialak erabiltzen ditugu? Danok daukagu kalitatezko elikagai eta urara heltzeko gaitasuna? Zenbaterainoko burujabetza gaitasuna daukagu, zein da gure harreman energiarekiko eta kutsadurarekiko, eta horrelako galderei erantzun da, esan dezakegu alderdi sozialak sartzen direla erdigunean, baina gaur egun hori nominala besterik ez da. Azken finean lurraldea norabide bakarrean bideratzen da eta era bakarrean antolatu. Horrek suposatzen duena da ez dagoela alternatibarik eta lurraldean antolakuntza egiten dela gutxi batzuen mesede ekonomikorako. Bilatu behar dena da etxe bizitza ulertza eskubide bezala eta ez negozio bezala.